Itsas genetika itsasoan dauden espezien DNA-aren ikerketa da. Itsasoan dauden organismoen DNA aztertzen, itsas kudeaketan garrantzitsua diren hainbat galderei erantzun aldiegu. Adibidez, populazioen genetikaren bidez, arrain taldeak konektatuta dauden edo ez jakin dezakegu. Eta horrek lagundu aldigu kudeaketa atalak mugatzen edo gune babestuak proposatzen. Bestalde, genen adierazpena ikertzen, hau da, momentu baten zein gene diren aktibo jakiten, lagundu aldigu ekosistema baten osasunari buruz ikasten ere. Baina, agian, itsas kudeaketan garrantzia handien eduki duen teknika edo duen teknika azken aldi honetan metabarkodin deitutakoa da. Teknika honek ekosistema baten espezien identifikazioa asko errazten duelako. Itsas kudeaketan organismoen identifikazio taxonomikoa, hau da, zein espezie diren jakitea erabakigarria da. Izan ere, ekosistema baten biodibertsitatea babestu ahal izateko lehenik eta behin biodibertsitate hori ezagutu behar dugu. Egia da, espezie batzuen identifikazio taxonomikoa egitea nahiko erreza dela, baina beste kasu batzuetan oso zaila edo ezinezkoa da metodo tradizionalekin. Adibidez, organismoak oso txikiak direnean, bakterioak edo eukariotos unizelularrak, edo organismoen zatitxoak bakarrik baldin badauzkagu. Adibidez, arrainen urdaiak ikasten ari garenean, aztertzen ari garenean. Orduan kasu horietan, barrakode genetikoak erabiltzen dira. Hauek genomaren zatitxoak dira eta erreferentzi datu base batekin konparatzen dira. Eta horrela, jakin dezakegu zein espezie ikasten ari garen. Eta teknika honi metabarkodin deitzen zaio. Ikertzaile batzuk hasi gara teknika hau aplikatzen filtratutako ur laginetan. Eta honi deitzen diogu ekosistemetako DNA edo eDNA. Ur ekosistemetako DNA itsasoan ikusi edo harrapatzeko zailak diren makroorganismoak aztertzeko oso aproposa da. Badakigu itsasoan makroorganismo horien zati txikiak aurkitzen direla. Ehun zatitxoak edo zelulak edo mukiak, eskatak eta halakoak. Orduan guk ura filtratzerakoan zatitxo horiek filtroan geratzen dira eta gero laborategian filtroietatik DNA erausten dugu. DNA horretatik barrakodeak amplifikatzen ditugu eta sekuentziadore masiboetan irakurtzen ditugu. Lortzen ditugun sekuentziak bioinformatikoki analizatzen ditugu eta referentzi database batekin konparatzen ditugu. Konparaketa honek zein organismoen DNA aurkitu den filtro horietan emoten digu. Eta orduan holan, sinestezina badirudi ere jakin dezakegu ekosistema handi horretan bizi diren organismoei buruz. Azkenaldi honetan eDNA itsas kudeaketan etorkizun handiko tresna bat bezala aurkezten ari da. Eta egia da eDNAk biodibertsitate ikerketak asko erraztu alduela. Adibidez, espezie inbadatzaileak oso azkar detektatzeko edo arrantzatzeko zailak diren espezieak ikertzeko eta orokorrean ekosistema baten espezien inventarioa egiteko. Baina egia da hori egia edo realitate bihurtu baino lehen ikertzaileok lan handia daukagula aurrean teknikaren ahultasunak eta potereak oso ondo jakiteko. Adibidez, ez dakigu eDNAk zenbat denbora irauten duen itsasoan kondizio desberdinetan eta ikerketak egiten ari dira arlo horretan, baina oraindik gauzak ez daude hain argi. Baina egia da lehenengo emaitzak oso pozgarriak direla eta egin diren biodibertsitate neurriak eDNA erabiliz nahiko zehatzak diruditela. Orduen, uste dugu eDNAk itsas kudeaketaren arloan asko esango duela oraindik aurrera.